eta badin dut betzetik, gorpuetzetik. Bai, eta nok eruategan, gorpue, Elisara? Lepoz. Lepoz, leno, lepoz. Gero hasi zin, ja funerariak edo etorten. Bai. Leno eta lepoz, andariek, zateakin, eta andariekaz. Eta andariek zer izetan ziren, familikoak? En general, gehiena. Gehiena familik, Bai. Mutilezkoak. Bai. Beti morrozkoak beti, bai. Bai. Bai, eta ba... Alentxo usten txan, ba, gero... Funerariak ja etorten, hasi zuen. Ez zetera, eta ja ba... Eta lehela, funerariak etorten hasi aurretik, eta holan bere, gorpue garbitzu eta gorpue jantzi, eta hori nokite ban? Hori usukoak en general, batan bate, ba, batzu. Etziko baino zertxo goten da, gogortxo kanpokoa. Claro. Eta usokoak. Eurek lagundute ere. Ba, eurek jantzite, bai. Edo abitu edo behar bada gero, ba, lehen abitu gazoete zien. Bai. Zer lagu abitu izetan zan? Ba, San Francisco nabe bai. Eta gure iteke mekoa bentzatzen da San Francisco nire dure gula. Edo ropa aldeko zuni desentetxunak edo onenak edo, bai.